Nozpai sentitu duzu ez zaituztela ikusten, ez zarela ikusia. Aurrekun hitzaldi bat ematen ari ginen, eta batek aipatzen zuen haurtzaroari buruz solasen ari ginela, bera txikitan sentitzen zela ez zela ikusia. Bazula bizki bat, berdina untzitzen zirela, ikastetxe berdinera joaten zirela, estraeskolar berdinak bazituztela, lagun berdinak, lehengusu berdinak, dena berdina zutela. Eta beraien gurasok erabaki zutela psikomotrizitate saiora apuntatzea, baino individualki, bat alde batetik eta bera bertzetik. Eta berak erraten zunez, eta hori bazun burutan grabatua, hori zela lehenengo aldiz ikusia izan zen momentua. Psikomotrizitate saioetan izan zela lehen aldiz sentituzula, ez ikusia izan duzela. Bai, haunitzetan errepikatzen den egoera da, nahiz eta gu ez konturatu, ez? Igual, kasu honetan, seguraski, zuk ere pentsatu izango duzu. Bueno, nik biskiak izango banitu, ez nuke hori ingo. Nik desberdin jauntziko nituzke, beraiek nahi zuten hori adituko nuke. Eta alderantziz, biskiak balin badituzu, erango duzu, nola antolatu bakoitzari bere arropa, bere ordutegiak, ez dut denborarik, egunako 24 ordu bakarra ditu. Ez? Egia da hemen ez dagoela ez ongi, ez gaizki, ez? Gauzak ez dire xuriak edo beltzak. Binon, batzutan, nahi gabe edo borondate hobenakin, ustez eta gure txikiari hoberen ematen ari garen, ez gara konturatzen, ez dugula ikusten bera egiten norden. Ez? Biskien kasuan oso argi ikusten da. Bapatin, familia batin, bi aurre etortzen direnean, dagoen tsunami emozionala hain handia da, nahiko lan hori dena antolatzen, ez? Eta igual batzutan familia honez joaten dire praktikotasunera. Eta orduan, arropa berdina, ikastetxe berdina, estraeskolar berdinak, plan berdinak. Klaro, aurrak bi aur dire. Imaginatu, 10 urteko aldea duten bi aurrekin egiten duzula etengabe gauza berdinak. Ez zizuten onartuko, ez zitzaien gustatuko. Errango zuten ez, niri ez zait pilota gustatzen, niri ez zait soka gustatzen, edo nik ez ditut galtzarroxak jarri nahi, ez. Bineon, hain txikia direlikan, agian ez dute hain garbi nor diren beraiek, eta amatxok ematen baizkit galtzauek batze ditut. Gero kalera joaten naiz da, jendiak enau bere izten, ez daki nerea edo bintza naizen, baina oitzen naiz hortara zen niretako hori normala da. Orduan, biskien kasuan, aldu zuna egiten duzu ama bezala, aitza bezala, aurrari haietzen zaion mezua da, bi gara, ez dago bere isketarik, nor naiz ni, ezakit, gu gara, ez dago ni bat. Eta hori, borondate honakin egina baldin badare aurrantzat, faena handia da. Azkenean, aurrak lehenbiziko urteetan, joan behar da pixko bat bere identitatea sortzen, bere nortasuna sortzen. Zer nahi dut, zer ez dut nahi, zer gustatzen zait, zer ez zait gustatzen, nolakoa naiz. Azken finean guk 16 urteetan nahiko dugu, aur horrek erratea, nik batxillerrera joan nahi dut, edo ez, erdi mailako ziklo bat egin nahi dut. Hau ikasi nahi dut, edo lan hontan lan egin nahi dut. Nahiko dugu lanetan iniziatiba izatea. Hori dena txikitan ez badugu lantzen, aur horrek nola jakingo duen 18 urteetan talde lanean bere iritzia ematen. Txikitatik ez baldin badu nor den eta zer nahi duen landu, zaila da. Eta hau biskiekin hain argi ikusten duguna, bertze aurrekin ere haunitzetan pasatzen den kontu bada. Ze askotan, borondate hoberenakin hartzen dugu, 5 urtetan dantzetan apuntatu dire bere taldeko neska guziak. Berak ez du nahi bino, seguro joaten baldin bada gustatuko zaiola. Eta gero joan, eta ez zaio gustatzen bino, hori da lotxatia delako. Eta gero ongi pasatzen du, gero kanpora oso pozik atetzen da, eta haunitzetan azten zaigu aditzia, 5 urtetxo ditu bere lagun guziak joaten dire, egia da dantza estraeskolar oso polita dela, ez du nahi. Ez baldin badu nahi, ez dut erran nahi, apuntatu behar dugula dantzetan, edo ez dugula apuntatu behar, edo berak erraten duen guzia egin behar dugunik. Momentu batin, berak erraten badu, ez dut nahi, importantea da guraso bezala, edo irakasle bezala, zerbait ez erraten digutenekan, perspektiba pixko bat hartzea eta erratea. Zergatik ez du dantzetan apuntatu nahi momentu honetan? Zergatik ez du futbolan jolastu nahi? Zergatik ez du soka saltoan jolastu nahi? Taldean sartzeko arazoa ditu, lotxatia da eta lehenbiziko pauso hori ematea kostatzen zaio, erronka berriak zailak egiten zaizkio, zer da horren atzen? Askotan, bertzela, ez badugu hausnarketa hori egiten, irakasle edo gurasoak inertziaz funtzionatzen dugu, ez? Bai, nire txikiak ere etzun nahi, eta geroia joan zen 10 saiotara, eta huira guain ze gustora ibiltzen den. 6. mailan dago, eta orain erotua dago. Joia, igual, 5 urtetan hasi beharren dantzan, hasten alda 3. mailan. Ez da deus pasatzen.
ez? Lehenbiziko ipurdi dantza eta txulalai horiek ez ditu egingo, minen 3. mailan hasten denean agian segurtasun maila handiago batekin hasiko da. Edo gauza bere ikastetxean, ez jo? Igual iraian aurrak ez du puzlen txokora joan nahi, eta puzlen txokoan dagoenean angustiatzen da, ze ikusten du bere lagun guztiak 16 fitxako piezak egiten fitxako puzleak egiten dituztela, eta bera ez dela gai, eta horrek angustia sortzen dio, agobio sartzen dio, igual martxoan gai da. Orduan, importantea da beti pauso bat atzera egitea, ikustea zer ari zaio pasatzen egiten aurrari. Eta horren arabera jokatzea. Eta horregatik, aurrekoan hitzaldian solastu zigun pertsonanen bizipena, ez? Jo, zer da plan individualizatu hau da? Bera ikusizun pertsona bat arrautuzun, bera adituzuna, bera kontutan hartuzuna. Eta helduan espektatibak pixka bat bigarren plano batean utzi, eta berak behartzun herri ulertzen saiatu zena. Berriz ere errepikatuko dut, horrek ez duera nahi aurrak erabaki behar dunik dena. Helduak gara eta zuek guraso bezala, irakasle bezala, zu badakizu oso ongi aur horrek zer komeni dun eta zer ez. Azkenen bizi esperientzia gehiago duzu, eta horrek aukera ematen dizu pixkat ikusteko urrengo pausoak zein diren. Binon, kontu zibili bertzara, bizi esperientzia hori zure proiekzioekin nahasteakin. Ez da gauza bera, nik badakit momentu honetan lotxa puntu bat sentitzen duzula, binon, pixka bat, bulkatu behar zaitut, ze komeni zaizu pauso txiki batzuk aurrera egitea, ze bertzela, beti puntu berdinen egonen zara eta hori ere ez zaizu komeni. Edo, ez da gauza bera pentsatzea, klaro, ni txikitan ez ninduten dantzako klasetara eramaten, eta orduan nire lagun guzia joaten ziren, eta ni ez, eta horregatik nik oso gaizki pasatu nun, eta ez dut zuri gauza berdina pasatzea nahi. Ez da gauza bera. Horregatik, zure txikiak zerbait erraten dizulekan, ez du inporta makarroiak ez ditula jan nahi, ez ditula galtzarroxa jarri nahi, edo ez dula dantzetara puntatu nahi. Beti pentsatu, zergatik ez du hau nahi, zergatik erraten dit ezetz, eta ezetz hori balioan jarri. Aurra unitzeri kostatzen zaia ezetz erratea, ez da erraixa ezetz erratea. Segurazki zuri ere batzutan kostako zaizu. Pertsona batzuri erraixa erango diozu eta bertze batzuri ezain erraiz. Orduan balioan jarri bere ezetza eta pentsatu, zer behar du nire txikiak edo nire ikasleak momentu konkretu honetan. Zertarako erraten dit ezetz. Eta horren arabera hartu erabaki bat. Beti bezala, probatu eta errango diguzue.